Bietako zein hilko da lehenengo? Aner. Ni. Vale, oso argi bai, oso argi. Gainera beti esatezu. Nik, bai, bueno, orain ja ez dut esaten, baina lehen pila bat esaten duen nire ustez 40 urteren nintzela iritsiko. Baina ez dakit zergatik esaten dudan. Hombre, justifikazio bat egon behar da horrein atzean, ez? Ja, ez dakit, baina rollo vibra. Vale, Ez dakit, Ez que orain ja gero eta gertuago ikusten dut, orduan. En plan, askazunean 16 urte, eta plan, 40 urte, que vieja. Gero, ja. Ze modutan, eski igual hau gogorra da, baina, ze modutan gustatuko litzaizueke hiltzea, diot, ez bada eriotza naturala. Nik aukerat. Ez dakit zelan, baina nahiot gazte hiltzen manaz, enterroa epikoa izatea. Epikoa. Rollo, Lekitoko plazan eszenaritzoa. Bai, tipo... Humiltasuna, Bai, hori da, nire enterroko superprotagonisti nahiot izan. Wow, vale. Osa, gazte hiltzen manaz gogoratu, Lekitoko plazan holtza bat. Eta bertsolaririk ez, ala bai? Bai, en plan, lagunak, kantatia, negar, espozik, anekdotak. Jo, eketia. Nik beste entierro bat daukat buruan, baina ez egit atlen desan. Esan, ez da oso legala, baina derrigortu nik eta benetan esaten dut, como hemen lagunen bat badago, eta jakingo du, nahi dut, hiltzen da izenean nire lagunek montatzea festa bat, rollo afari oso divertitua, oso divertitua, eta afaltzean ni, rollo brotxetak. Eta daukat mobilean lista bat, banatuta jendea eta gorputzatarak. Bai, nik izterra daukat. Ezkerreko. Bai, benetan, baina, oza, benetan nahi dut rollo... alimentatzen zaki. Ez dugu egingo, baina ezin zaio esan ze, aserretu egiten da. Bai, beti. Nahi jendea komprometitu zai. Bai, beti berdina. Eta batematekin izan duzu tipo eztabaida, jo, anerrez, eskenik nahi dut hau. Ez, ez etorri. Vale, wow. Ez baina, ni nahi dut igual espansati bat. Ez, oraingoz ondo banatuta dago. Osa, jendea normalen ez du nahi zer, orduan zer ja. Claro. Vale. Eta eskelan zer jarriko zenukete? Bestearenean, batako bestearenean? Hain titi txikiak eta hain bestera gusten zituen. Vale. Nire titien inbidiatan bizi zen. Hain txikiak izan arren. Bai, total. Eta esan didatean zuk egin zenuela jaunartzea, katekesia ez daki zer... Garai baten nintzen Jesukristoren fan handiena. Benetan, osea, katekesian ta, como, sinisten duen kabreatzen nintzen jendearekin, en plan, ez zuelako serio egiten. Benetan. Nintzen, como, txula enpollona, baina zekizkiena, como, Jesukristoren abesti pila bat. Benetan. Bai, eta sinisten duen pila, gero pasazitzaidan, gauza batzuengatik, baina, bai, garai baten, bai, eta egin duen komunio bat, gero nola da? Konfirmazio. Hori ez. Nintzen konfirmatu. Nire monagillo izan nintzen. Bai, zera ingo elizan. Bai, ja, holtza gainean txikitatik. Baina, zen atentzioa ditzea, gustatzen zitzaidalako, igandeak, arropa polita, ez dakiz zer, senyora guztiak begira, bueno, ondo. Eta katekesia ere, bai. Eta, bai, oso divertigarria. Enekien neskak altzirela monagillo izan, ere ustez monagillo zen mutilak. Igual lehenengoa izan nintzen, Ojo, igual zera ingo elizako lehenengoa izan naiz, Aitzindaria. Wow. Vale. Eta Aiza, zure kasuan? Nire gurasoekin ninduten bataiatu, ateak ziren, orduan, sin más, komunino jabe enuen egin, eta gainera nintzen justo rollo hater. Bai, atea maxima. Bai, oza, nire klaseko danak egiten, ez dakiz zer, hater. Noiz arte. Baina, DBH lau estatu batuetara joan nintzen. Bai. Eta, heldu nintzen, zuek elizara joaten zarete, bai, tipo, mierda. Orduan, astean bibida realizara jaten hasi nintzen. Baina, zure kontutik, oza, diote do, zure bertako familia. Bai, bertako familiarekin, bertako familia oso sinestuna zen, orduan, jaten hasi nintzen, da, karo, hasi eran pixkat jarraitzeko elizako rolloa, amari. Ama, tia, ekarri bibliza bat, euskeraz, inglés ez dut ulertzen, oza, ekarri bibliza bat euskeraz, orduan, punpunda, apurka, sinisten hasi nintzen. Benetan da? Bai, oza, benetan de... Nivel extremutara, Osea, ontxe kontakotzet. Hasi nintzen siniste, baina, karo, lotzia mote ustan. Osea, lotzia mote ustan esatia, haupa, aizanaz eta sinestuna naz, gainera munduko hate errandizena izanazena. Karo. Baina, esan,
Elisa katolikoa, kristauak zirean, baina Bautista del Sur deitzen zirean. Bautista del Sur. Bai, da, bueno, estudio de la Biblia, no sé qué, da, esan, konfesan nintzen, esan eman bitu, listo, sinestu etxeot, eta bertan bataiatu nintzen. Armairutik irten nintzen. Altare baten bainera bat, ni bat azuri bateaz. Zer dirazu? Bai, nire gurasoak ateuak, baina, bueno, onartzen du zuk naixuna orduan, Skypeetik ikusten nire bautixua. Sí? Euren 15 urteko alabia. Eta nik, jura, momentu horretan, sinisten eban, niri jainkoak Eustala estatu batuetara bere hitza entzuteko, eta bere mezua ona ekarri berne bala. Orduan esaten eban. Zelan cojones enbion nik hau. Osea, ya pentsatan eukan en plan. Vale, Elisa zabalduko lekitxon txikitsua, tipo, 3 pertsonaz estudio de la Biblia, da zabaltzen jungo dago, porque hau zabalduen bida. Ze, hau ez bo zabaltzen nire lagun danak eta nire familia dana infernura doia. Orduan neukan angusti bat, danak infernura doiaz. Jesucriston parkamena lortu bida. Hola, neoza, nivel horretan. Da hor neuan, orduan bai, hori pasan eban hori. Jode pasazen, eta gaur egun ez? Ez, evidentemente ez. Eta, osea, noiz konturatu zinen ez? Osea, hau askotan galdetzen da ez dakit momentua, nik uste dut hango kontestu da nahi txezala, ez da, hango munduen ulerkeri, hango komunidade baten parte isatiarren, imaginateot. Sekta, igual? Bai, totalmente sekta, eta burojan, literal. Komunitate. Bai, komunitate. Politago. Baina, karo, amengo oinarrizak beban eukasan, orduan gero bueltatu nintzanean, Biblizia esan urten maletatik, hori badakit, baina ez dakit ze momentutan utzi nion sinesteari, baina gogoratzeot, heldu da 3 egunera edo amotoko jaizak zirian. Vale. Degoan gatibon kontzertua. Da holtzatik esaben, nor da infernure! Da danak, danik, ez dakiz egiza dela.